Arratsaldeon, hemen zaudeten guztioi, baita ekitaldia argia.eusen bidez zuzenean ikusten ari zareten hoi ere. Lehenik eta behin eskerrak eman nahi dizkiogu Atxega Jauregiko sukaldariei eta zerbitzariei atera diguten otordu bikain honengatik. Eta honen bestez iritsi da, denok espero genuen une hau. Argia sarien 27. edizioko irabazleen ikurrak prest dauzkagu. Baita irabazleen izenak dauzkaten gutunazalak ere. Baina sariak banatzen hasi aurretik, Estitxu Izagirrek hitz batzuk ditu izateko Argiako lantalde osoaren izenean. Aurrera, Estitxu. Bueno, arratsalde on denoi. Jauziez mintzatu nahiko genuke gaurkoan, Argiak aurten egin dituen jauzi txikiez eta euskerazko edabide guztiok elkarrekin egin dezakegun jauzi handiaz ere bai. Izan ere jauzi guzti hauek badaukaten norabide berbera. Litzatekena erreferentzialtasuna irabaztea. Argian aurten astekaria eta urtekaria bertu ditugu. Eta bizi baratzea liburu aterare bai. Hoiek izan dira gure jauzi txikiak. Astekari berritu honek baditu 8 horri gehiago, 5 atal berrire bai, tartean beranduegi horri satirikoa, goi mailako kolaboratzaile finko gehiago lotu ditugu, eta urtekariare hementxe daukagu atera berri, bero-bero, berritzen hasita aldatu diogu izena, formatua dena, eta hemendik aurrera izena aukiko du aktualitatearen gakoak. Izan ere, kulturaz gain heldu diogu beste eremuei ere bai, eta gure ustez urtean zer nagusiak izan diren gaiak landu ditugu sakon. Eta zer esan bizi baratzea liburuaz? Jakoba Errekondok hainbeste urtean argian astero idatzi eta gero egin digun opari bat izan dela. Gukolaxe bizi izan dugu behintzat. Baina bizi baratzearen ikuspegian ere eman dugu jauzi bat aurten, eta argiarentzat bizi baratzea jada ez da liburu bat bakarrik, baizik eta gure balorekin bat datorren hildo bat edo landu nahiko genuken eremu bat, ezta? Lotuta dagoena lurra lantzearekin, elikadura burujabetzarekin, eredu jasangarriekin, horrekin denekin. Ta bueno, zergatik ez esan, bizi baratzea liburuak izan duen arrakastak lagundu digula ekonomikoki, aldaketa guzti hauek egin eta urtea ekonomikoki txukun bukatzea. Liburuari eskerrak. Izan ere, astekaria eta urtekariko berrikuntza hauek ez ditugu egin inongo IGE, bider, UB, bikoitza diru laguntzekin. Ez diegu jarraitu inongo gestio plan pompoxoei. Jauzi guzti hauek egin ditugu barrutik kanpora. Alegia lehenik, etxe barruko antolaketa aldatuta, ez da? Eta bueno, gaur egunean langile guztion artean etengabe ari gara egosten edo borborka ze izan behar duen argiak, zer den bere egitekoa, nola egin behar ditugun gauzak. Eta ondorioz, langile guztiok proiektuarekin daukagun implikazioa gori-gori daukagu eta indar horrekin egin ditugu berrikuntzak. Bueno, hauek izan dudia gure jauzi txikiak eta guazen orain euskerazko edabide guztiok eman dezakegun jauzi handira. Eta bai, bakigu, euskerazko edabidetan jauziez hitz egitea bera, badela nahiko paradogikoa. Irautea bera dela gure eguneroko erronka, ezta? Nahiko lan badela guretzat urte bakoitza ekonomikoki salbatzea. Baina sentitzen dugu baita ere jauzia emateko beharra. Seguruna, iraupen utxeko estenategoi hau ja agortuta ikusten dugu. Ez zaigu aski irautea, bizi nahi dugu eta eragin, ezta? Eta zein da eman nahi dugun jauzia? Euskal herritar denentzat, euskerazko edabideak, erreferente oso indartsuak izatea. Herritar denentzat erreferente indartsu, eta herritar asko eta asko eta askorentzat erreferente nagusi. Jauzi hori emateko beharrezkoa dugu gizarteko eragile guztien bultzada. Eta horregatik, gaurkoan, elkarlan zintzorako deia egineko genioke, gizarteko hiru polo edo eragingune nagusiei.
erakunde publikoak, enpresak eta ekimen kolektiboak. Lehenengo deia egingo diegu ekimen kolektiboei. Bueno, gizartean aldaketak bultzatzen dituen kolektibo bakoitzak, beharrezkoak ditu balio berak partekatzen dituzten komunikabide bizi-biziak izatea. Eta argiaren ardatz edo balio nagusietakoa bada bizitzaren buru jabetza. Alegia, herritarrok gure bizitzaren jabe izatea, gure gorputzen jabe, gure ekonomiaren, erakundeen, maila guztietako erabakien jabe. Ta buru jabe izateko edo bizitza osoa demokratizatzeko, beharrezkoa dugu informazio independentea, kritikoa. Herritarrak euren bizitzan eta gure herrietan sujetu aktiboak izatea. Hori da argiak bere informazioarekin elikatu nahi duen irakurlea. Eta horregatikan, argiaren moduko komunikazio proiektuak indartzea, ekimen kolektiboak indartzea da. Ta bistan dena, horrelako herritarrak izatea, burujabeak direnak, aktiboak, eguneroko bizitza hobetzeko inplikatzen direnak, jantziak, horrelako herritarrak izatea bada baita ere erakunde publikoen mesedetan eta enpresa munduaren mesedetan. Gizarte aberatsago bat elikatzen baitugu. Elkarlanerako bigarren deia, guztion dirua gestionatzen duten erakunde publikoentzat. Euskal erakunde publikoen helburuetako bat bada herritarrak euskaraz bizitzea. Eta hori lortzeko modu eraginkorrenetakoa da herritarrentzat erreferente nagusietakoak euskarazko hedabideak izatea. Zergatik? Ba, euskarazko hedabideetan ematen duten denbora horretan herritarrak euskaraz bizi direlako. Eta euskarazko hedabideak dakartelako helduen mundua euskeratik pentsatzea, edozein gairi buruz euskeraz aritzeko trebetasuna irabaztea, eta zorionez gaur egun herritarrak ez gara medio bakarretik elikatzen. Horregatik behar ditugu era guztietako euskerazko hedabideak. Horregatik animatu nahiko genituzke erakunde publikoak baliatu dezaten daukaten aukera, alegia, eragile aktibo izatea eman nahi dugun jauzian. Euskarazko hedabideak irautera bultzatu beharrean, hortxe iraun da iraun da iraun, bada horren aurrez, erakundek bultzada eman dezatela. Hedabideok erreferentzialak izan daitezen da. Askotan, bultzada emateko modu bakarra ez da diru laguntzak ematea. Adibidez, bultzada ikaragarria litzateke, erakunde publikoek erderazko medietara bideratzen duten publizitatea euskarazko medietara bideratzea. Edo erakunde publikoen esku dauden espazio publikotan euskarazko medioen presentzia bermatzea. Edo herritar guztiek euskarazko hedabideak ezagutzen dituztela, behintzat ezagutu, hortarako baliabidea jartzea ez da. Ziur gaude denon artean bilatuko ditugula erreferentzialtasuna irabazteko modu bideragarriak. Ta bukatzeko, jarduera ekonomikoan diharduten enpresei egiten diegu elkarlanerako deia. Argia ekonomia sozialeko enpresa da, langileok gara jabeak. Eta saiatzen gara gure balioak eguneroko lanean ere praktikara eramaten. Lurraldetasuna, euskera, bizitza duina erdian jartzea, berdintasun harremanak lantzea. Horregatik, egun korronte nagusi bihurtu den prekarietatearen kontra eusten diogu, pozik eta harro eutxi ere. Izan ere, gaur egun denak justifikatzen du, edozein enpresa bihurtu dadin prekaritatearen zabaltzaile. Legeek, enpresei ematen zizkien abantailek, kompetentziaren betiko lelo horrek. Beraz, argiaren moduko ekonomia sozialeko enpresetan inbertitzea, gizarte osoa alik eta ondoen bizidadin inbertitzea da. Eta hori mesede da gure ekonomiaren zat, baina baita erakunde publikoentzat eta ekimen kolektiboentzat ere. Gure gizartea aberasten baitugu. Ta besterik gabe, jauzi txikiak eta jauzi handia elkarrekin emateko eskua luzatuta, bagoazen ezagutzera zein izan diren 2015ean euskarazko komunikazioan jauzia ematea lortu duten proiektua. Bueno, eta orain, iritsi da, 2016ko
argia sariak norentzat izango dirien jakiteko momentua. Argiako kideok ematen ditugun sariok ez dira dirutan ordaintzen. Antion Mendizabal eskultoreak egindako ikurrak dira gure opariak. Arbelez, kristalez, alabastroz eta kobrez osaturiko piezak dira. Egiterakoan jarritako artearengatik, aurrezko balioa dutenak. Horietan lehenengoa, ikusentzunezko arloari dagokion argia saria izango da. Iraitz Agirrek esango digu, nork irabazi duen. Arratsaldeon. Euskaldunok ordu asko ematen dugu mai inguruan jesarrita. Sarritan janedanean, zela ez ba. Are sarriago, ala omen, otordu osteko solasean. Akaso urrengo otorduaz berbetan, akaso bazkari edo afari gogoan garri ura gogoan. Baina gauza askotaz hitz egin daiteke maiaren bueltan. Are gehiago, kalitatezko ikusentzunezko saioa egin daiteke bazkariko plater rutsaren aurrean. Osagai xumez, baina jakiaren estetika zainduz, elkarrizketa bati zuku guztia ateratzeko, 10 minutu nahikoa direla frogatu dute berehala sarituko ditugun lau sukaldariek. Ikusle zorrotzena ere asetzeko moduko errezeta prestatzeagatik, guk ere bazkaloste batean emango diogu aurtengo ikusentzunezko argia saria hiru damatxo taldeak egindako gure bazka elkarrizketa sortari. Zela, saria jasotzera, Lander Arretxea, Unai Gaztelumendi, Kepa Matxain eta Mikel Roman. Bueno, lehenengo eta bain eskerrik asko bereziki argiari, bai sari honengatik eta gaurko egun erronengatik, baina bereziki, bueno, jorratu nahian gabiltzan bide hau nolakoa izan behar den erabakitzeko, pista asko ematen dizkigulako eguneroko lanarekin, eskerrik asko. Eta bueno, gurera etorrita duela 8 hilabete erabaki garrantzitsu bat hartu genuen. Askotan hitzen izan dugu ikusentzunezko, euskarazko ikusentzunezkoen munduan, asko daola egiteko, mota askotako edukiak falta diala, baina zenbatetan gelditu ote dian hitzetan esan hoiek eta askotan talka egiten zituzen, talka egiten zuten gure amets eta proiektuek momentu hortan genitun lan proiektuekin. Eta duela 8 hilabete erabaki garrantzitsu bat hartu genula nioen, hain justu erabaki genulako, bueno, hemendik aurrera saiakera egingo genula, buruan genitun ideia proiektu hoiek ikusentzunezko eta beste modu baltako eduki hoiek sortzeko alegina uztartuko genula gure lanarekin, gure lanak utziko genitula eta ekingo geniola hiru damatxo izena eman diogun honi. Eta bueno, pasadia 8 hilabete oraindik ere bagabiltza alegin honetan, batetik komunikazio zerbitzuak eskainiz eta bestetik bueno, gure bazka hau bezalako edukiak sortuz. Eta nahastuko ginen kontu askotan, hanka asko sartuko genuen eta seguro sartuko dugula hemendik aurrera ere, baina bueno, pozten gaitu sari honek erakusten duelako behintzat gauza batean asmatu dugula. Eta ez da gutxi.
Eta nik uste asmatu degula, badagola benetan beharra, ikusentzunezko eduki kritiko, mamitsu eta eztabaida piztuko dutenak ere ikusi, gozatu eta jasotzekoa, bestelako referente batzuk sustatzekoa, eta, bueno, badagoela ere publiko batez, guta-gutarrak ekaina ondintzia datu honak ematen ditun garaiotan, ba, horrelako edukiak ere nahi ditun, ez? Ta jasotun, harrerak ez bakarri sorionek, baizik eta hainbeste jendek, bueno, ba, eskaini dizkigun hitzonak eta zabaltzen jarri duen aleginak erakusten du, ba, badagoela beste mota bateko edukientzako tokia ere. Eta hori bada guretzako nahiko bultza eta nahiko poz eta nahiko indar, ba, jarraitzeko komplikatua izan arren, ba, bide honekin, saiakera honekin, bai eduki gehiago eta proiektu gehiago sortzen, bai ditugu batzuk buruan eta saiatuko bera ahalik eta emaitza honena ematen, eta baita ere usteko, ba, guzti hori albidetu nahi duen hiru damatxo formatu honi. Eta, bueno, ja bukatzeko gure bazkara etorritan oski eskerrik asko hemen bazaudete batzuk eta gurekin zer topatuko zenuten jakin gabe bazkaltzera etorri zineten guzti hori, oso ausartak izan zeat, Eta bereziki, ba, bueno, hemen gurekin daukagun Mikel Romani, bera da hiru damatxoen laugarrena, gure bazka guztietan azaltzen etzana, baina kamara lanetan egin duen lan paregabea gabe, ba, ezinezko izango zen egin dugun guzti hori egitea, eta bereziki eskerrak eman nahi izkiogu, beraz, bueno, eskerrik asko gotena, eta nahez bera. Iaz hasi ginen sustapen arloko saria ematen, eta hori xedain zuzen oraintxe datorrena. Isabel Berezi hartuak esango du nork merezi duen aurten sustapen ekintza honen arentzako saria. Isabel, mesedez? Ea, txalo batekin asko animatzen dugu! Era guztietako ondorioak ditu krisi ekonomikoak. Horietako bat da topiko ustel eta faltsuak areagotzen direla. Langabezia, prekarietatea, murrizketak, primerako orubea dira mezu xenofoboak eraikitzeko. Euskal Herrian izan dugu horren berri, eta tamalez politikari batzuk ere ikusi ditugu joko horretan. Eskerrak joko zelaiaren beste aldean bizikidetza sustatzen diharduten pertsonak dauden. Topikoa gezurtatuz, diskurtso eraikitzailea zabalduz, pertsonen arteko harreman sanoak aldarrikatuz, aniztasunaren balioa azpimarratuz. Zeregin horretan nabarmendu da, berehala sarituko dugun mugimendu herritarra. Aniztasunaz gozatzeko deia lau haizetara zabaltzeagatik, sustapen ekintzari dagokion argia saria irabazi du Gora Gasteiz ekimenak. Itzuli baitaren aurrean, altzatu gara Gasteiz! Antoniana eta Iban Zaldua.
bai, no? Gero... Bale, eskerrezko. Ah, emozionatu inez bideoa ikusten. Bueno, eskerrik asko bihotzez, argiari, ez, sari honengatik. Gora Gasteizen parte hartu genuen guztion aldetik, ez? Sekulako poza ematen digu, ez? Gora Gasteiz oso une jakin batean sortu zen, botere politikoaren esparru batzuetatik giroa nahita, ez? Gaiztotzen hasi zenean etorkinen eta gizarte laguntzen gaiaren inguruan. Gora Gasteiz kolektibo oso ezberdinen, oso anitzen gurutzaketa izan zen, Gasteizko gizartea aktibatzeko helburua izan zuena, eta erakutsi nahi zuena Gasteizko gizartea baduela beste, gizarteak baduela beste tradizio bat, beste espiritu bat, bide gurutzearena, imigrazio gunearena, kolore guztiak jasotzeko eta babesteko bokazioa daukana, ez? Gizarte justuago bat, guztiontzat, izan gintezkela aldarrikatu nahi genuen batez ere. Guk nahi genuen hiriaren eredua plazaratu nahi genuen, eta horretarako apirilaren 18an Gasteiz kolorez betetzea pentsatu genuen, baita helburua bete ere. Horren ondorioz gaur egun gure eriko elkarbizitza agian pizka bat atseginagoa da. Baina Gora Gasteiz ez da bukatu, Gora Gasteiz ez da hil edo ez da desagertu. Gora Gasteiz itxalean dago, eta aurrerantzean behar izan ez gero, beste norbaitek lau botoren truke hiritarron arteko elkarbizitza jokoan jartzen bali madu berriro hor egongo da. Bestalde, bueno, momentu hau aprobetsatuko dugu kontatzeko, gure hiriaren bizitako historia kontatu nahi genuela eta horretarako dokumental batean lanean ari garela. Eta, bueno, pues, animatu nahi dugu hori ikustera eta askoen herrietan aurkestera eta hori. Eta, bueno, bukatzeko bihitz. Gora Gasteiz! Hori da emozioak egiten duena, ez? Orain, paperean argitaratutako prentsari dagokion argia saria banatuko dugu. Entzun dezagun zein den sariduna eta zergaitik Xabier Letonaren ahotik. Xabier? George Orwellek esan zuenez, benetako kazetaritza, norbaitek argitaratuta ikusi nahi ez duena argitaratzea da. Eta gainerakoa, harreman publikoak besterik ez. Espoliazio baten egileek, noski, nahiago lukete beren izena paper zurian inprimatua ez ikusi. Are gutxiago, Euskal Herrian, azken mendean, egin den ebaste handienetako baten egileak badira. Horregatik bereziki eskertzekoa da gaur hemen sarituko dugun kazetariaren lana. Euskarazko kazetaritzan gutxitan ikusten den ikerketa eta dokumentazio lan eskerga irakurleei modu bikainean aurkeztua, zer, nork eta nola argi eta garbi azalduz. Nafarroan, azken urteetan izandako gertakari lazgarrienetako baten gakoak argitara emateagatik, 2006ko prentsa idatziaren argia saria irabazi du, kan eta hemen ez da ezer gertatu liburuaren egileak, Berria egunkariko Joserra Senar kazetariak. Nafarroko kutxaren galeraren aurrean, beste aldera begiratu dutela Nafarroako elite politiko eta ekonomikoek. Euren erabakien ardura isiltasunezko belo batekin estali nahi dute, baina liburu honek belo hori altxatzea du helburu. Zergatik inorketzuen ezer esan. Ba, hor zegoelako sistema sortuta, neurri batean, batez ere dieten bitartez, jendearen
igual fuertea da hola esatea, ez? Baina jendearen borondatean nolabait lehuntzeko ustelkeria morala da, legezkoa, baina hori begien bistakoa da. Eta Nafarroko kutxa ez da untzaren gau erdiko estula da, goza txiki bat, bere jentzat eroso garrantzitsua zen. Bakarrik apunte bat, Iruñeko udarrak kutxakin fusionatu zenean Miguel Sanzek esan zuen azken mende erdiko prozesuri garrantzitsuena bukatu zela, ez? Eta nik esango nuke kaxan, behin kaxan kekiren txita azken mende erdiko porrot ekonomikorik handiena itxi. Kan eta hemen ez da ezer gertatu Nafarroko kutxaren azkunde eta galeraren kronika. Etor dadila, saria jasotzera, Jose Arrazenar. Ikusi duzuenez, toki estrategikoan jarri naiz, eslalomik eta egin behar izan gabe hor nengoen kitxak. Bueno, eskerrak eman aizkiot, azteko berriari noski, eta Iruñeko lankidei, ekonomiakoi eta politikakoi, azkenean egiten kazetaritza lana talde lana da, eta nik neuk berriak eskaini izan dit esparru bat, ba, nik neuk trebatzeko eta eskarmentu hartzeko, ez? Eta eskarmentu horre oso baliagarri izan zen gero liburua egiteko, ez? Eta baita ere eskartu nahi nioke La Sindikatuari, ze ark enkargu egintzian liburua egiteko, eta haien babesi gabe inoiz nintzen abentura honetan sartuko. Hortik ere Peio Eltzaburu bada, eta Pamielaren bitartez argitaratu dau liburu hau, eta berari ere zor diot zerbait, ez? Bueno, nik liburu hau hasi nuen galdera simple bati erantzun nahirik, ez? Eta galdera simple hori zen, eta hemen zer gertatu da. Azkenean gauza nintzen prozesua azaltzeko, baina sakontzeko ni neuk jakimina neukan, ez? Eta uste dut oso hori ba, garrantzitsua dela. Azkenean gure eguneroko lanean gertaerak azaltzen ditugu, saiatzen gara sakontzen, baina muga dugu eta horrelako lanak denbora asko behar dute, ez? Horregatik garrantzitsua gertaera garrantzitsuetan, ba, galdera hori egitea, hemen zer gertatu da, baina Nafarroko kutxarekin, esan edo beste hainbat gertaerekin, ez? Eta pixkanaka bai esan beharrago, ba, euskal ba sortzen ari dira liburuak apurka ba saltzen dutenak gure ingurunean ze gertatzen ari den, ez? Eta uste dut horregatik euskal kazetaritzare aldarrikatu behar dugula, ba, gure ahulezien eta gabezien gainetik, ba, gai galderako apurka ba, bideo bat egiteko eta horrelako proiektuak aurrera ateratzeko, ez? Baina, klaro, azpimarratu nahi dut ere, hau borondate hutsarekin ere ez dela nahikoa, azkenean zerbait behar dugu kazetariok ere, esfortzu asko jarri behar dugulako horrelako kontuak egiteko, zure denboratik asko jarri behar da, eta orduan zerbait gehiago izatea garrantzitsua da. Bai, aurreratu ezaket, ba, horrelako liburu gehiago etor daitezkela, eta haidez orain, Jon Orzaiz nire lankidea Iruñekoa, eta nineu, ba, murgilduta gaudela, ba, Nafarroan aldaketa ospetsu honi buruz, ba, pixkat zerbait gehiago, bueno, zer dagoen eta zer ez dagoen, eta bueno, ba, horretan murgilduta gaudela. Eta azkenik bai esan, ba, horrelako aitortzat, garrantzitsua dela, niretza behintzat, ba, bultza ematen dizulako eta indarra eman, eta horregatik, ba, mila esker Argiako hoi, ba, sari honegatik. Interneten egindako lan onerari dagokio urrengo saria. 2016 urtekoa nori eta zergaitik emango diogun Jon Tornerren ahotik jakingo dugu. Jon, mesedez. Atxaldeon. Euskarari mundura jalgitzeko eskatu zion Bernat Etxeparek 16. mendean. Mosen Etxeparek nekez irudika zezakeen, bera hil eta bost mendera, zinema izeneko arte bat existituko zenik. Are gutxiago, arte hori tresna bikaina izan zitekeela, euskara mundura jalgitzeko ez, baizik eta mundua euskarara jalgitzeko.
Baina mundua ez da bere kasa etorriko gugana, lagundu egin behar zaio. Eta bada, horretan lan isil eta apala egiten duenik, lan eskergagatik eta eskertzekoa zinez. Zazpi urtean, 700 film luze euskaratzea bada meritu. Are txalogarriagoa, proiektuak auzolana duenean oinarri, eta ezagutza modu askean partekatzea helburu. Horregatik guztiagatik, internet arloko argia saria irabazi du azpitituluak.com webguneak. Trying to stay focused, cause the people's with us. Temperature was rising, you don't want the bubble bust. Scars only deepen, in this that we're seeping. Lies that you listen, knows the story that we're leaking. Violence, silence, political asylum. People kept down, even though they not troublesome. Now they wanna troublesome, looks like a problem, son. You know it's a problem when the problem got a problem, son. Only hear the solve one, that's the solution. Animation equation to rid us of pollution. This is not a figment of imagination. This is our song and we send it out to the nation. Lako zela saria jasotzera Luistxo Fernandez eta Josi Ormazabal. Eskerrik asko, argia, eta eskerrik asko bereziki azpitituluak euskaratzen lan voluntarioa egin duten lagun guztiei. Hemen etorri da ona nirekin Jose Ormazabalez eta Arantzabal, Toy Story sagaren euskaratzailea. Eta hori bezala beste hainbat lan ditugu euskaraz. Voluntarioi esker, izan ere, Taxi Driver, Cinema Paradiso, Eraztunen jauna, edorta eskuartazi. Egia. Ekimen publiko bat ere badago, euskarazko azpitituluen alde lanean, eta gura ere aipatu nahi dut, film azpit. Izan dez, pelikula guztiak ere kopiatu egiten dizkiogu, badazpada, desagertzen da. Baina, era berean, duela urte eta erdi beste ekimen publiko bat ere iragarri zen Jaurlaritzak, elkarlana, iragarri zuen Kanal Plusekin, 100 film euskaratzeko. Eta gura aurkeztu zenean esan zuten, emanaldiak izan eta urte betera, azpitituluak askatu egingo zirela, jabetza publikoa izango zirela. Bueno, ba, epeak iritsi dira, eta dagokionari eskatuko nioke, exigitzeko bere partea Kanal Plusi. Seguru nago film azpiten oso txukun argitaratu ahal izango direla, euskaratu diren hainbat pelikula azpidatzi horiek. Spider-Man filmeko esaldia da, eta Iban Zalduak ondo daki, with great power comes great responsibility. Nik esango dut orain, botere edo ohore handi honekin, erantzukizun handia ere, ba atorrela, eta bereziki, batzuek ulertuko dute, azpitituluen kalitateari begirako zeozer egin beharko dela iruditzen zait. Besterik ez, eskerrik asko bihotzez, argia, eta ez dakit Josek zeozer daukan gehitzeko. Irratiari dagokion argia saria emango dugu jarraian. Honintza iruretak esango digu, bai saria nork eramango duen, bai horren zergaitia ere. Honintza, mesedez. Oeti jaiki, jantzi, orrastu, gozaria prestatu, zer litzateke goizeroko errutina irratiaren laguntzari gabe. Eguna hasi orduko haiek handira, aktualitateari jarraipen azkarra egiten. Elkarrezketak, erreportajeak, protagonisten ahotsak, dosi txikietan eskaintzen. Euskal Herri osoan oihartzuna duen albiste politikotik, alboko, herriko elkarte txikiaren azken ekimenera. Denaren berri emango dizute.
kazetari sare sendoaren lanari esker, eta entzuleak ere parteide bilakatuz. Sarean egindako lana da bai sarituko dugun irratsaioa, goizero munduan kokatzen laguntzen diguna. 2016ko irrati arloko argia saria Euskal Irratien goiz berri saioarentzat da. Ostirale untan uguinan, larun batean lekornen baga, biga, biga, itzaldi, kantaldia esniko dute. Baionako gaztetxea biak zabalduko dute, zizpa izena emanak diote. Goiz behin, goizuntan, jende kondaketa ipatuko dugu, asia da, hilabete batez iraunen du egita irietan baiteri Ipar Euskal Herrian, eta interesatuko gira adibidetzat eta eredutzat behar da Uztaritzeko Herriko Etxeari gurekin Mikel Goienetxe haute txea, egunon zure? Bai, egunon. Etor daitezela saria jasotzera, Kristof Arotzarena, Batxit Kruspier eta Arantxa Idieder. Ez gira prestatu jakiteko nor mintzatuko zen, beraz, hitza hartuko dut, hiruen izenean. Hiruak gira, bai, baina lankideak ere badira, horietan Oian Adager, programazio arduraduna, hemen gurekin den Jose Luis Aizpuru, erredaktore burua, eta eskertu nahi ditugu ere erredakzioko lankideak, animatzaileak denek parte hartzen dute goiz berri saioan. Eta laguntzaileak ere, deus lirateke Euskari jatiak laguntzailerik gabe. Beraz, plazer egiten du sari horrek eta Batxit eta Arantxarekin aipatzen ginuen, balio duela goizik jeikitziak, noiztenka, eta gure helburua da Xiberoa, Baxena Farroa, Lapurdi eta Txingudi ere muko entzuleak mintzatzia lehenik. Eta azkenean gure errola betetzen dugu, Euskara uinetan zabalduz, eta Ipar Euskal Herrian behar bada hemen baino gehiago, oraino normalizaziora telzeko asmoz. Beraz, Euskal Irratiak informazio orokorreko irratiak gira, eta programazio egin ala zabala nahi diegu eskaini entzule guziri, eta ere nazioarteko gaiak nahi ditugu sartu, saiatzen gira nazioarteko berrek baitugu goizukuziz, eta gai bat ere sakondu nahi dugu kasik astero komitaren tartean, ala beraz, eskualidabideen arteko lotura ere gustukoa dugu, denen artean, hemen izan dira zonbaitzu goizberriko gomitak, ala, neho gantzi gabe zitute izendatuko, baina ala eta kronikalariak ere, beraz miresker deneri, argiari miresker, eta egan aldi hau hartuko dugu behar da oskorrik kantatzen zuena, ez aldakizu euskara dela eskualdun egiten gaituena. Hala. Honen bestez iritsi da azken saria aurkezteko momentua. Merezimenduzko argia saria banatuko dugu jarraian. Aurtengoan norentzat izango den azalduko dugu berehala Mikel Garziak. Herri baten kultura eta finean nortasuna mundura zabaltzeko orduan, eslogan eta mezu artifizialek baino indar handiagoa dute sentsibilitatez, arretaz eta profesionaltasunez egindako lanek. Halakoxea da gaur sarituko dugun kulturlana. Gure herriaren, gure hizkuntzaren, gure kulturaren berri munduan barrena zabaldu duena. Bernat Etxepareren ametsa pitxin bat bederen gauzatzen lagunduz. Gure hizkuntzari egoak eman eta euskal zinemarentzat orain arte ireki gabeko ateak zabaltzea lortu du nazioartean. Baina batez ere euskaldunontzako oparia da. Azpitituluak.com erabili beharri gabe, gure hizkuntzan zinema ederraz gozatzeko aukera bat gehiago. 2016ko merezimenduzko argia saria Loreak filmarentza da. Thank you.
Saria jasotzera Jose Mari Goenaga zuzendaria eta Iñaki Gomez Irusoin produktoratik. Bueno, ba mi esker. Egia esan, ilusio handia egiten du, ez? Beti egiten du ilusioan ikusteet sari bat jasotzeak, baina etxean izan da, ikusteet areta ilusio handiagoa, ez? Lehendabizi, barkamena eskatu Jon Garainoren partetik, ez da, ezin izan du hemen egon, ikusteet arrazoi positibo bategatik, bueno, jaurrengo filma prestatzen egia, eta dana ondo badijua, ba, apirilean ja grabatzen hasiko gea, orduan hortan ari da buru belarri lanean. Eta eskerrik asko argiari, ez bakarrik sariaren gatik baita ere, ba, betidanik, ba, bueno, beraien gatik jaso degun errespetuz, eta nik uste, bueno, maitasunez esango nuke tratatuak sentitu gea, ez bakarrik Loreak proiektuan baita ere aurreko proiektuetan ere, eta, bueno, esan barra dago, sari hau Loreak filmarentzako dala, ez dala Jon Garainorentzako edo ekoizleentzako edo horratzean badaude baita ere lantalde tekniko handi bat, antzesleak, eta batez ere gustatuko litzaiguke hau partekatzea ikuslegoarekin, ez? Guk egia esan sentitu dugu ikusleek berea egin dutela filma eta gurekin batera postu indiala filmaren lorpenekin eta guretzak hori oso berezia izan da, así que, ba, eskerrik asko. Bueno, neri Jon Garainoren lekua betetzea tokatu zait, eta egia esan ez daukat erresa, kiskur batzu falta zaizkit, buru gainean behintzat. Hemendik, Irusoindik eta Irusoingo lankide guztion aldetik, eskerrak eman dizkiogu baita ere, Loreaken parte hartu duten lankide guztiei, Euskal Zinemagintzan gurekin lanean, elkarlanean, dabiltzan guztiei, nola ez, Argiako lagun eta Euskal Zinemagintza bultzatzen laguntzen diguten eragile, edabide, pertsona, enpresa, erakunde guztiei. Eta, bueno, Jose Marik aurreratu duen bezala, Loreakek eman digun indarra ere oso garrantzitsua izan da, ba, gure urrengo erronkak gainditzeko, bueno, poza eta ilusioa emateko, eta espero dugu, 2016an larri, baino 17-rako, ia beste proiektu ikusgarriren bat, ikusteko aukera eskaintzen diogun gure ikuslei. Eta amaitzeko bakarrik esan, ilusio berezia egiten didala, orain dela ia 40 urte nire irakasle izan zen eskultore baten saria jasotzea, Antxo Mendizabalen saria jasotzea. Eskerrik asko. Bueno, emozionatuta da nahingo gea, eh? Bueno, ba, hauexek izan dira 2016ko argia sariak, eh? Agur esan baino lehen hala ere, gogoan izan, kanpoan, eskuragarri duzuela Estitxu Eizagirrek primeran aurkeztu duen aktualitatearen kagoak. Euskal kulturaren urtekariaren ordez, ba, argiak estreineko aldiz argitaratu duen produktu berria.
Pertsona askok osatzen dugu Argiako komunitatea. Langileek, kolaboratzaileek, beren diru ekarpenarekin proiektu hau sostengatzen dutenak. Denen izanean, bazorionak sariduei. Txalo bat, ez? Horremazimak egin dugu. Esarka bat dugu. Bueno, sarituei esketuko nieke gero hemen argazkitxo bat atera nahi dugu, sariekin eta prentsarako eta badakizue. Bueno, ba, zer esan, ba, mila esker Atxaga Jauregiko sukaldariari, hortxe dago, Mikel Garmendiari. Eta hemen ba etxean bezala zaindu gaituzten langile guztioi ere, ez? Beste txalo bat ere merezi dute. Eskerrik asko ere Aitor Furundarenari, musika aireak ekarri dizkigulako. Eta han izkutuan egoten dan Juan Mazalduari ere teknikari lanetan. Mil esker danoi. Gainontzekoei ba, laester arte, badakizu depresarik ez daukagunok, ba, hementxe ongo geha tertulin, kafetxo bat hartuz, kopatxo bat, beraz, bueno, ondo segi eta nahi duzuten arte.